Begira, ez, ez digu kezkatzen e, inkesten emaitzak edo inkestak adierazten dituen argazkiak hiriburu guztietan eta lurralde hiru lurraldetan. Guretzat inkestak dira momentu baten argazkia, ez? Eta gi, gizonak eta emakumeak daukagun sentimenduen momentu batean argazki bat, ez? Eta interesan di hartzen dugu nola ez, baina egia esan gaur, gaur egunean oso zaila da e, eh, asmatzea zein izango den hautezkundeen emaitzak, ez? Oso zaila, ze jendea oso azerre dago alde batetik, eta bestetik ikusten da eh, komunikabideen eragina pertsonen sentimenduetan eta adierazpenetan, eta oso bolatilak dira inkestak, ez? Egun batzut, eh, inkesta batetik bestera, aldaketa handiak ikusten dira, agertzen dira alderdi berriak, oraindik ez dakigu zenbat alderdi aurkeztuko diren hautezkundeetara, zein izenekin, hau da, guk al sozialisto... Begira, guk sozialistok oso ezaguna gara herri honetan. Egun da, hogetamar urte dara maguz hemen politika egiten eta langileen eskubideak defendatzen eta horrela jarraituko dugu urrengo urteetan, ez? Orduan, sozialista gure markakin a aurkeztuko ba, gara, nola ez, hauteskunde honetara, gure hautagaiak berritu dira, euneko laro gehi batean, jende berria, gogo berriekin, programa berriekin, Eta gure asmoa da erantzutea jendeen behar eta eta hortan egongo gara e, lan egiten erakundeetan. eta hiritarrak ikusiko dugu e, konfiantza gurengan ipintzen badute hala ez baina guk beti beti egiten dugu politika hiritarretan pentsatzen. E, Horretarako egiten dugu akordioak eta proposamenak beti pentsatzen gure hiritarretan eta horrela jokatuko dugu eta inkestak, ba bueno, tresna bat dira e, ba, bueno, politika asmatzeko eta egiteko eta e, entzuteko ia nola nondik nora joaten diren e, jendearen asmoak, ez? Baina datu bat ez beste beste gauza bat. Begira oso zaila da orain e, aurre ikustea e, nola egongo diren e, erakundeak maiatzan, ez? Guretzat eta gure asmoa da e, mantentzea gure zi, e, alkatetza guztiak eta mantentzea daukagun posizi, posizioa, ez? Eta berreskuratzea alba dugu alkatetza batzuk hori da gure asmoa eta horrela e, eta modu horretan e, jokatuko dugu horrengo hauteskundetan. Ze paktuak egingo ditugu urrengo egunean, ba begira, e, guretzat beti gure helburua da jendearen kezkak eta jendearen beharrak eta hori izango da gure gure helburua, ez? Akordioak ez norekin baina zertarako. Hori da, zertarako akordatu, ez? Et, Bueno, baina ez es hori esaten duzu, baina ez dakigur zer pasatuko den e, autoskundetan. Ez ke, politika ez da olako trukea. E, nik ematen dizut e, bat eta zuk ematen didazu beste bat. Esan dudan moduan guk beti eta hori froga dezakezu eta ikus dezakezu gure politika gintzean orain egiten duguna lege ez? Gure kezka da hiritarren kezkei erantzutea, proposamenak egitea eta hori izango da gure helburua baita ere udaletan eta eta foru aldundietan. Eta horretarako gauzak aurrera eramateko beharrezkoak badira, e, itunak egitea, itunak ingo dugu, baina itunen helburua edo e, asmoa izango da iritarrei, iritarren beharrei erantzutea, eta ez norekin egiten dugu akordioak edo zertarako, ez? bai eta hemen Euskadin esan dudan moduan guk oso ezagunak gara eta hiritarrek badakite zertarako erabiltzen dugu euren botoak ez guk beti jaurlaritzan egon garenean denontzako gobernatu dugu abertzaleentzako eta ezabertzan lentzako guztientzako hori izan da gure asmoa modernizatzea Euskadi eta hori izango da gure asmoa baita ere udaletzetan eta foru aldundietan Euskadi behar du proposamen berriak. Etorkizunara begiratu behar dugu, modernizatu behar dugu gure erakundeak eta hortarako Alderdi Sozialista badauka proiektu bat. Proiektu ezagun bat, marka ezagun bat. Hiritarrek ezagutzen digute. Hemen daramagu urte asko politika gintzen, ez? Eta hori izango da gure programa, ez? Bueno, ba, esan dugun askotan bezala, Euskadi ez da oasis bat, naiz eta askotan Eusko Alderdi Jeltzaletik hori entzun dugun, ez? Baina Euskadi, ba, beste lurralde asko bezala ustelkeria dauka eta ustelkeriaren aurka burrukatu egin behar dugu eta argitu kasu guztiak, ez? Eta hori da guk eskatzen duguna epaileak eta epaimaiak argitzea, kasu hau eta eta harin egitea gainera zen ikuste dut justizia astiro doanean ez da hain justizia ona, ez? Orduan behar da argitzea eta bestetik harin egitea. Eta nik eskatzuko nukeena izango litzateke baita ere kolaborazioa, ez? Erakunde guztietatik eta alderdi guztietatik kolaborazioa auzitegiekin hau argitzeko, e, hau kasu hau eta gainontzeko kasuak noski. ba, ez dut uste, ez, zen partikular bat joan zena hausitegietara salak eta ipintzera, eta ez dut uste pertsona hori bultzada politiko baten pean zegoenik, ez, e, baita nik uste dugu guztiz alde, alderantziz, iritartasun kezka baten gatik izan zala. Nik uste dut, iriko kasuan argitu beharko dena auzitegietan baita ere, egondana da e, fondo publikoak txarto erabilita ez. Eta nik uste dut, garai hauetan, nabarmendu nabarmen dudala, e, keska bat ez, eta da, e, fondo publikoak iaia ia sakratuak direla, eta ez dira oso, ez dira asko, gutxi dira, eta erabili behar dira helburu e, batzuen, batzuen txarako, ez, konkretuak. Eta kasu honetan, nik uste dut, beharrezkoa dela argitzea eta eta finkatzea eta nolabait esatea gure erakundeak ondo erabiltzen dituztela fondo hauek, ez? Eta horrezagaitik oso, oso garrantzitsua dela argitzea hiriko kasua eta olako kasu guztiak, ez? iritarrak eh, lasai egoteko eta jakiteko, ba, bueno, fondoak erabiltzen direla imaz den egiteko eta ez beste, kasu, beste gauza batzuetarako baizik, ez? Bazakit, horretarako behar bada eh, pertsona horiek erantzuko beharko luketela, ez? Baina agian, agian e, bai egon dela presio politiko bat, ez? E, fondoak e, lortzeko agian Madrilgo gobernutik, ez? Ardura politikoak egon badira, argitu dira, ez? E, pentsa ezazu Mario Fernandez Kutsabankeko presidente hoia dala orain. Kutsabank bankuetxe pribatu bat da hori alde batetik eta Mario Fernandez orain ja ez dala e, bere presidentea. Bestetik, Mikel Kabiezez zegoen e, nire esekutiban eta esekutibatik kanpo irten zen horren ondorioz eta karneta entregatu egin du orain, de, orain ez da alderdi sozialistaren militantea, ez? Orduan, ez dago kasu politikorik edo erantzunkizun politiko guztiak hartu egin dira, ez? Orduan, eh, kasu pribatuak ezin dira eraman e, eh, legebiltzarrera eta gainera daukagu epai, epai, epaiketa bat, ez? Eta epaiketak argituko du eh, kasu hau eta nik eh, eskatzen dut baita ere harin egitea, ez? Nik uste dut eh, argitasuna eta, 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 eta egitea oso harin oso garrantzitsua da baita ere kredibilidadea bermatzeko, ez? Bueno, esan, esan genuen, ez? E, atera zenean e, transposizioa Espainian, esan genuen ja oso gora pilatzua, e, bilatuko zela hauzi hauek, ez? Zergaitik, ba, bueno, e, direktiba e, finkatzen duela e, deskontue, penen deskontua, eta sartu dela erditik Espainiako gobernua epe temporal bat e, ipintzen, ez? Eta hori, azkenean, eragin, egragina eukidu hausitegietan, interpretazioa egiterakoan, eta hori eman du hausitegiak ematea irizpide ezberdinak e, kasu berbera, berbera baten aurrean, ez? Orduan, hori bai e, pena bat dala, eta niri e, nirik eskatzen hauena dala behar bada egongo garela, urte batzu barru, eh, ba, bueno, sententzi kondenatorio baten aurrean, ez? Eh, doktrinaren antzekoarekin, ez? Eh, Begira guk egin genuen gure hausnarketak eta pasatu genion e, gobernuari gure aleggazioak baita ere e, sartzeko bake planan, ez. Eta egin zutena egin zuena gobernuak zen e, azkenengo partean sartzea gure agaoak baina ez e, tekstu barruan ez. Ez planaren barruan. plana e, egiten duena e, da, E, ekidistantziaz e, tratatzea e, ba biktimen egoera eta e, memoriaren e, elaborazioa ez eta guretzat oso garrantzitsua dira bi gauzak ez eta horrezegaitik ez dugu ikusten e, jaurlaritzatik e, politika argi bat biktimakoekin eta memoriaren aldekoa ez Ba, esan dudana, ez? E, memoria e, bat eraikitzea, partekatua, eta ez ekidistantea ez, esateena, eta bestetik baita ere e, guztion akordioa lortzea, ez? Ze ikusi duguna legealdi honetan, da, galdu dugula gehiengoa legebiltzarrean, ez? Pasada legealdian gehiengo bat zegoen, eta adost, adostasun oso zabala zegoen memoriaren inguruan, biktimen inguruan. Pentsazazu, pasadan legealdian bide berri bat hasi genuela abuzu polizialen biktimen errekonozimendua egiten eta e, denon adostasuna auki genuen, ez? Orduan, hain gauza garrantzitsuak egin genituen pasadan legealdian eta lege, legealdi honetan, Aldi, aldiz eh, galdu dugu gehiengo hori, ez? Adostasun hori eta pena bat da eta nik uste dut <coughs> jaularitzaren eskuetan dagoela berreskuratzea adostasun hori eta landu egin behar da, baina ez dugu ikusten alegin hori. Ez dugu lertzen esate baterako adibidez atxoko eh, Jonan Fernandezen adierazpenak e, txosten berri horren inguruan, ez? E, zergaitik bakarrik ertzaintza, zergaitik bakarrik e, bizkar zainak euki dutenak, zergaitik ez beste pertsona batzuek. Mehatxua egon da gure gizartean eta modu oso zabalean. Orduan, ez, e Claro, ez da, ez da erreza, hori egia da, baina ezin dugu finkatu hor kolektibo konkretu batzuetan, ez? Eta egia da, ertsantza asko sufritu duela eta objektiboa izan dela. Baina baita ere militarrak eta polizia nazionala eta guardia zibilak eta hemen bizi izan dira eta askok geratu dira gure lurran bizitzera. Eta zerraitik bakarrik bizkar zeinak eraman dutenak, zerraitik ez beste gehiengo handi bat, mehatxatuta baita ere egon dena. Orduan, gauzak nik uste dut e, itxegin behar direla, ez? Eta adostasunak bilatu behar direla. Begiran, guk uste dugu urratzen nagusiena, etor beharko litzatekeela etatik, ez. Etaren desagerpenetik. Eta desagertzen bada, ba dena errestuko litzateke asko, ez? Eh, presoentzat eta gure gizartearentzat baita ere. Ez da ulertzen, eh, hainbeste denbora pasata gero, oraindik eta irauntzea, ez. Eta bestetik presoen eskuetan dago, eh, pausoak ematea gizarteratzeko prozesua hasteko, ez? Eta hori baita ere ez dugu ikusten egia da. Espainiako gobernuak ez duela ezer mugitu, eh, eta zegoena, e, ez du ondo tratatu eta nago hitz egiten anklarez bideko presoei buruz. Baina egia da, egia da eta hori. Bai, e, ostopatu egin du, ez, modu batean, baina egia da baita ere presoek bere bidea hasi behar dutela. Eta euren buruetan dago e, hori egitea, ez? Eta ez dute egiten. Eta hori bait egin dela urte honetan, ez? Naiz eta hautezkundeak egon. Hmm. Bai, nik benetan ikusten dut Susana oso ondo, oso oso ondo, oso presidente handia da, oso gestio onarekin eta oso konprometitua bere lurraldearekin, ez? Eta bere jendearekin eta oso emaitza onak aterako ditu eta hori oso garrantzitsua izango da Espainiako sozialismoarentzat eta emango digu beste halako indar asko, e, eh, ba, bueno, urren gaut municipalak eta foralak eta autonomikoak eh, Espainian eh, ondo, ondo egiteko, ez? Bai, eh. begira, Pedro, etorri da Euskadira bitan, eta nik esan dezakezu, esan, esan nuke, eh, oso eh, ondo ikusita dagoela, oso bermatuta eta babes handia dago, daukala, ez bakarrik euskadin, gainontzeko lurraldeetan baita ere, ez? Ez, Susana oso argi esan du orain gonetan, ez? bere kompromisoa Andaluziarekin dago eta hartu nahi duen tren bakarra Andalusiaren trena dela, ez? Eh? Eta nik zinezten diot. Benetan, Susana oso pertsona hitzeko pertsona da eta eta oso politika garrantzitsua da Espainiarako eta sozialismoarako baina beharrezkoa da bere presentzia eta bere politika Andaluzian batez be erakusteko beste modu batera dagoela krisiari aurre egiteko eta proiektuak eta modernizatzeko Espainia, ez? Eta beharrezkoa dira Susana Andaluzian Javier Fernández esate baterako Asturia zen baita ere, ez? Hor daukagu gure ereduak, ez? Eta garrantzitsuak dira, oso garrantzitsuak. <laughs> Zuei, agur, agunon.